Uretxian boste geha, bi ama eta hiru alaba, boste emakumezko, beraz. Gu etxian bizi gara ni eta nire bi umiak. Batea bizi geanak, hoi momentu honetan, ni nire bikotia, euki berri deun aur txikixe esan, eta aurretikan, ba, nauzken hiru zeme alaba, ba, bi neuke ukitekue biologikoki, iratita iora, eta gero harreran hartuteko Jazir. Hoxek izango zin, hoin bizi geanak. Garo, umiek dauke beleno atxe bat, eta harrerako umiek dauzkea bere atxe eta ama biologiko batxe, orduan, bueno, danan hartin pupurri ederra da gedo. Bueno, goetxian bizi gara, ontxe bertan hiru pertsona. Hiru pertsona eta rein bat. Ni, gero ama bi urteko erdinera be bat, eta sei urteko ume bat. Nire familia ondisa bada. Nire familia gero dauz nire aita dama, nire arreba eta bere seme alabak, nire bikotia. Eta gero nirekin bizi dian ume bakoitzan familia. Txe bada be bai, badak esan nahi arreba ezberdinak bizi dirana beste familia batzutan. Hortan zerrendatu beharko ganeo bandanak, ba, kriston familia hortengo zen. Etxian bizi gara hirurok, ni eta bi ume. Hasieran, ba, Ainara eta biok elkarre ezagututa urte betera hasi ginen, familia bat osatzeko ideakin. Pentsatu genuen, bueno, nik beti eukidet adopzioa buruan, beti, gaztetatik, eta galdezkata hasi ginenean, ba, ikusi genuen, bueno, baldintza asko, luze jo zezakeela, eta orduan esan genuen, bueno, gure asmoarekin aurrera ingo dugu, ume biologiko baten bila jungo geha, probak egingo ditugu, arazorik ez daukagune aurdun geratzeko. Hasi ginen bi neska eukitzen, eta, bueno, aia ez da momentu bat, ba, nik banauken arrori, harrerako famili bat izeteko, bueno, aur bat eukitzeko gouen aukena, eta, bueno, zorra animau ginen, bai. Nik argi eukidot beti ama izan nahi nebala, oza, beti eukidot oso argi, bikotekidi auki, zein ez euki, argi nik uste oso gaztetatikan argi eukidoten gauza bat izan dela, ama izan nahi, oza, nahi nebala ama izan, eta, bueno, heldu zan momentua, bikotekiderik ez nekala, eta lan dabe, ba, aurrera itxiara baki nebala. Umiak beti guztu izan jataz, eta bo, irakazian ez bai, eta Iobekin behasko disfruta honean harrerako familia sortu horretik edo osatu horretik, eta ostera. Eta beti nahi, bueno, beti ez, momentu horretan igual, bari, ba, piztu jatan argisa desan egon jo, pues nire guztuko jatan ume bat aukitzea etxian. Erabakiza hartzeko, inoan berba nire iztiekin, batez be nire amakin eta beranduago nire aitzakin, baina lehenengo nire amakin eta nire gertuko lagunekin bebai. Ez neban hartu bakarrik erabakiza. Igual erabakiza bai hartu neban bakarrik, baina itxera beste batzuk animau ninduten. Nire amak animau ninduan esan eta segido. Osa, ez dakit espero zeban edo ez, baina bai, oso ondo iritu izte. Oso ondo, bai, ze ondo. Aita beldurtu egin zen. Nire aitak esaten zeban, ba, zertan sartu behar zara honetan zeban sufredo behar dozu. Eta nik uste dut, hori, gehizen bat beldurretik anitz egiten zebala. Ze necesidade dakazu, ze behar dakazu, horako frago bat egin sartzeko. Baina, bueno, gero, oza, bera da adorala da erizola dagoena, umiekin. Nik esan unien harrerako ama izetik nahi nula, dere etxin, ezku burure, dere izpek behak ez detzin, baina, zu bala, bizitxe lehenu zai, babea, min bizitxo pasaute zauen, ez detzin, lehenu bizitxe zai eda, eta ontan zartu berraltzea. Seguro altzau ze hori. Ta danazin bildurrek. Bildurrek ziren, nik hori garbi ikusten nuen, eta gure amak egin, ez dakit ze... Karo, bildur hori ez, eharra baino, hori. Eta gero behasek ezautu zebenin, eta izeko, harrerako izeko bilako zinin, eta harrerako amama bilako zinin. Ze diferente ikusten nituen, behasek, opinatzen. Eta nola ze aldaketaik, hor ikusten nuen kriston aldaketin zebela ez, ja bildur hori etzauko ben, ja ezautze zeben zertzan egoeria, eta orduan, ez ezan, ez zala umeare txekue, osea, karo, ja jazta. Umean eri ander ditzen ez da, ez da, esan dut, ba, etorri zan momentutik, bost urte, sei urtekin etorri zan ean, ni ander nintzen, eta ander. Baina oso kuriosu da, ezagutu zeban nire aita, piztinan, uda baten,
eraita da hundi bat, holan. Eta ez dakiz egurtasuna ematen zetan edo zer, segiten zola, aitzitza! Eta da aitzitza, eta da aitzitza eta da mama. Nina izan der, baina beraiek, dira aitzitza da mama. Nire bikoteki da eta biok, ez, ama izatea erabaki genunean, eta gero umea jaiotzear zeonean, nik neharretz esaten nion. Parre ingo diote, eta burla ingo diote, bi ama dituelako. Hoen dela, 8 urteko kontua zeige, eh? Eta erraten zidan Ainarak, amaia, mesedez? Nio, zeatik? Danak nire bildurrak zian, bai? Eta, bori, hainbeste babestu nahia sentitzen nun, ez? Ba, azkenean nire burua baino ez nio lakalte ekingo. Eta bain, parraiten dut, ez? Ba, zenbat neharra, zenbat kezka izaten ditun horrekin, eta nola bideratuko dugu, eta ikastorak egin barko ditugu, eta, ez? Osa, armatu egin barko dugu, ez da? Jakintzaz, ez? Hori gerta ez da din. Baneik izan aldaketa handi bat izango zala. Eta bai, aldaketa handi izan zen. Igual aldaketa handi izan, gehizan bat emozionala, ez? Ez, karo, ume bat datoretxera, baina ume bat ez zerotik. Osa, zitako ume bat datoretxera, orduan elkarrezagutzia, eta... Bai, eta ostra, ba, berbasko itzen zeban, orduan, ba, berak esaten zizkizun gauzak ez, ba, zelan normalidade baten barruan saiatu sartzen edo, ez, nesta harritu, ba, bueno, aprobetxau bere berba hori, ba, aurrera itxeko egoeran eta laguntzeko bera, eta. Harreran sartu nintzen, inda harrerako ama bilakau nintzenien, ikusten nun gauzetako bazan, ze tabu zan, oza, ze isilpeko zauen, ez, inoketzakin ez, kale hartetzen nintzen, da, hori zer da hor di, adotzaude ez, eta, kale, ematen nun, zaten nun, jo, aldiro, kriston ezpitxe botatzen jut, ba, danai esplikau, da, danai ezein, da. Ta gero bestia, zer da, azkaro kalderi, eh? Zer da, drogadeitua, ama, zer da, kanpotarra, zer, jo. Ba, lehen gauzi ez dizut kontauko, eta biharrena, bera, ez bat eta ez bestia. Ezke, eta peni imateizu, porque danak zeite be, ez, ba, leku batea bideratze be fokue, ez da egit, ez da eharra. Ez da eharra, eta umintzakore, geroakore, ez da eharra, ze etiketa gualda, eta gauze asko sortzitu, eta da, ez jakintasune, eta bildurrek. Nik uste gure kuadrian zentzu horretan oso anitza dela. Nik suerte haukidu, eta nirekin bizitira nomiek suerte haukidabe, inguru anitz hori dakatela. Eta horrek lagundu detzebe, beraien egoera ez zalantzan jartzen. Ez? Ze izango da ziren inguru guztian bakarrak. Bizidiranak izan batekin bakarrikan, eta ez da besterik ikusten, familia tradizionala da baino, pues zaiago izango zen, beraien dako ulertzea beraien egoera. Asteasuk badauka zerbait berezia zentzu hortan, adibide eta kasuistika desente daude hain herri txikia izateko. Zan nahi dut, harreran hartuako umeak, ume adoptatuak, inseminazio bidez, bikote lesbiana pareja batzuk badagaude. Ume transexual bat ere badago, horri buruz asko landu da eskolan, sensibilitate berezia dago, ba hori, familia ereduen inguruan, generoen inguruan, oza, asko landu da. Gertau jatan praktikaldi izan neuala, bi urteko gelan eta bi urteko ikasliekin, alako baten ume bati esanetzen, eta gaur nor etorriko da zure bila maitxia, aitatxo ero amatxo etorriko da, eta ama ero amatxo ez dakit, eta orduan txe, nik euren berri eukibarik, note esan, ama eta amatxo etorriko dira, eta orduan txe esan eban, egisa da, ez? Eta beste ume batek ama bakarrik daka, ama bakarra da eta ama bakarrik daka. Eta irakasleak oso modu naturalian, ez da? Egin behar da bezala, elantze zeban gaixa. Eta guztau jatan zelako trataerea emate jakon ikasgelan, eta umiek eurek zelan erantzute zuten, ez? Ba, holako, bueno, ba, nik aita dakat, berak ama bakarrik daka, berak ama eta amatxo ditu, eta ez da zer gertatzen, ez? Jazirrek ez dauka inungo gainabeak oso natural kontatzeu. Orduan, umeak, jo, ez diegu kontatuko, ez dute ulertuko, gure bildur da gure komplejutik aigea, epaitzen umearen burua. Bai? Orduan, umei lasai kontatu. Ta nik kontatzen dizkedanean gauzak,
askoz lasaiago hartzen duzte egia baldin badia, eta ez zerbait izkutatzen nahi baldin bagea. Ze izkutatzen diogun horri ematen diote garrantzia. Nik badakit badat horrela eta emoten da bilela, eta erakasle asko kalegin handi zaitzen dabela, baina nik uste dut ondiokan batez be hartzen dan eredua dela, eta ama, seme alabena, eta bueno, uste dut hor aldatu inbiarko litzakela kontua, eta aita eta ama eta seme alaben inguruan berba inbiarrian, ba ez dakit etxeko unitate zinbiardan berba, familia, inguruaz, bueno, ustote ondiokan lanketa bat badagoela eitzeko. Nik batxillergoan ODBH-en dauden gazteekin, zetelen badiet. Bale, venga, harriketan dugu, pentsatu familia bat. Ola, ite dut, ez zerraik ezeko baina bezala, ez? Zer, nolako familia pentsatu duzue? Denek daute, aita, ama, alaba, semia, ez? Zer, atiet, eta txuriak. Zuetako zenbaten familia da hori? Inain horrena? Batzu dia bi aizpa, baina ezke asko daude bananduta, edo asko daude bananduta, eta bere aitak juntatu bestatekin badaukan ume bat eduki dute gero, osez nahi dut. Jez da bakarrik, ematen du familian iztasuna dagokiela lesbiana eta gehi, horiek etor, aportazioa familian iztasuna etorri dela lesbiana batzuk eta gehi batzuk umekin dituztenako. Barkatu, eske familia eredu hori, esaten dugunean familia, buru etortze eguna, ez dakit nun da hon. Pandemiak ere ekarri zuen familia egitura horri ere lehentasuna ematea, ez? Familia harremanak ulertzen ziren familia harremanak, ez? Agian zure lagun min bat izan daiteke agian zuretzako momentu hortan ikusi behar dezun edo ikusi behar handian sortzen dizun pertsona, baina hala ere familia legeak ere ez dakit zoazkiroldegira eta familia txartela da, familia txartela ez, lau lagun bizitzen eta etxan eta lan lau lagun hoien txartela ez. Ordan, legea eta egitura guztiak daude familia egitura horrela ulertzeko ez, eta gehi imaginarioa, gehi kultura, gehi guztia. Beti lotzen dugu familia be, umeak aukitzeak, ez? Umeren bat aukitzeak inetxe. Baina badauz familiak, igual, umerik ez dagoena, baina familia bada be bai. Izan alda bikote bat, izan alda lagun kuadrilla bat, izan alda aitona monak zaintzen dituan iloba bat. Familia... Nik uste dut hartzen da bela hori, oso esparro zabala, edo hartu biako zebala. Segaitxik ez dugu ba danok umiek bezala normaltasun batekin hartuko. Ero ustez familia ere ideala da, elkar maite da ben jendia. Elkar maite eta zaintzen da ben jendia. Hori izan oza familia ere ideala. Pero kidia ya, ingo dira, bidia. Baina familia ere dira, ideala. Baldin badau, izango da errespetuz eta maitasunez jokatzen da bena. Bai, ni ados nao eta batez alde zaurretik definiduta ez dagoena.